Gaur hitz batez arituko gara, greenwashing, edo zuriketa berdea. Hemen COP 26ko gune honetan, turismo azoka baten moduan funtzionatzen duela ematen duen gune honetan, herrialdeek eta enpresa handiek beraien estanak dituzte. Eta hor bakoitzak bere, bueno, zuriketa berdea egiten du nola baita esateko, ez? Azaltzen du zer egingo duen mundu garbiago eta izurketari gabeko mundu baten alde. Esate baterako, sustatzaileen nagusiek iaz Erresuma Batuak berak baino izurketa handiagoak egin zituzten. Eta tartean estana dituzten herrialden artean ditugu, ba, izurketa gehienen sustatzaileak eta baita ere erregai fosilen industrian gehien inbertitzen duten herrialdeak. Australia, Errusia, Saudi Arabia, Estatu Batuak, eta bar, eta bar, eta bar. Bakoitzak mundu berdeago baten alde zer egiteko prest dagoen edo zer egin nahi duen azaltzen du, beti ere 2050erako. Eta hoize hemendik COP26tik gune urdinetik berriro ere.